Bueno, Kristina Mardaraz eta bigarren abizena Zedrun daukat. Orominon jaioa, Katia deitzen diote 3 etxe multzo bati, gerra inguruan impuestua pagatzeko edo Katia bat ipinten omen zuten bidean, ze justo gure etxera heldu arte Zornotzako partea da, ni Etxanoko partean jaiota nago, eta hor inguruan hasten da beste errekaren beste alderdia Iurretako zatia. Orduan hor impuestua pagatzen zituzten edo herri batetik bestera pasatu gara. Beraz, Katiakoa naiz. Nortzu izan ziren zure gurasoak, Kristina? Nire gurasoak biak dira orominarrak, ama Eugenia Zedrun Otxandategi, bertako baserrikoa, eta aita beste baserri bat gorago elektrizidadea sortzen zuten saltoa, mosoltokikoa, Sabin Mardaraz. Tarte bat, Mardaraz Aranzeta. Aranzeta tarrak ere bertakoak oromiñokoak izatez. Eta aitana esan behar dut tarte bat Durangarra ere bazaukala, ze gaztetan, lanagatik edo danadako aitek urte askotan Durangon bizi izan dakoa da Merkatu plazaren inguruan. Beraz, tartea bazaukan kalekumearena eta beste zati bat baserrikoarena. Hoien alabanaz. Pentsatzen dut, aitita mamak ere badakizula nortzu izan ziren, ez da? Bai, aitaren aldetik, aitita zen Zirilo deitzen zen, Zirilo Mardaraz Usaola, ama Otxandizarra zeukat, eta amama zen Florentina Aranzeta Leibar. Eta gurasoak bat esaten dautzute bertakoa San Marko ermitaren ondokoa, eta ama uste dut Zuretzako itikoa, oromiñokoa zela ere, bertako ingurukoak. Eta amaren aldetik, Moises Zedrun bezala, Eubakoa zen, Zornotzako Etxanoko Eubako auzokoa, eta amama bertakoa zen, ni jaio nintzen baserrikoa, Sotera Otxandategi, eta bigarren abizena Bediaga zen, da Bediaga hori dator Etxanoko Torreburu, Javi Ramoizan baserri inguruko baserri batetik. Handik sortua zen bere gurasoen leinu hori. Danak ingurukoak. Aitila, nire amon partetik aitila badauka bere historia, esan dute, gero enteratu naiz Jose Luis Lizundiaren bitartez, Zedrun abizen hori nondi datorren, eta badirudi Suizako herri txiki bat dela Zedrun izenekoa, eta Prusiako gerren ondoren alde egin behar izan zuten familia hainbaten artean bat Zedruntarrak etorri omen ziren Alemaniara, Frantziara, Espainiako Asturia, Santander hori ingurutik etorritako abizena omen da, eta gureraino heldu da Zedrun hori. Batzuk C-dilagaz eta beste batzuk S-ekin idazten dute. Gure familian bietara idazten da, norbaitzuk errekuperatu dute C espainol hori, eta nire amak Zedrun S-ekin ipini zigun bere familia liburuan, eta gu Zedrun S-ekin gara, Suizako moduan. Oso ondo, hori ez du jakin. Bai, beraz gure etorriak gara zati baten, gerrari eskapaka etorriak gara. No, resta. Hori da. Bueno,